2013ko pertsonaia izan da, ez bakarrik Time edo Vanity Fair aldizkarientzat, baita homosexualen eskubideen aldeko The Advocate aldizkariarentzat ere. Martxoan Aita Santua aukeratu zutenetik 6 milioi terdi lagunetik gora joan dira Vatikanoan egin dituen ekitaldietara, eta Benedikto XVI bere lehenengo urtean bildutako jendetza erraz bikoiztu du. Aita Santu honek kalea asko zapaldu dago. Gure hizkeran esaten dugu artzaina dela. Aurreko Aita Santua gehiago zan irakaslea. Hau artzaina da, eta badaki, ardien barri, gizon emakumeon barri. Come vorrei una chiesa povera. E per i poveri. Zeresan handia piztu duen esaldia da. Nik uste du baita be, honen barrikuntza datorrela, horren egarria be askorengan egoalako elizan. Zan dut, honek aurkitu dau, jente asko horren zain edo alako zerbaiten zain egoana. Eztabaida handia sortzen duten gaien aurrean ere ez da isildu. Se una persona è gay e cerca il Signore e ha buona volontà, ma chi sono io per giudicarla? Mamirik gabeko erantzuna izan zen. Esan zuen bera etzala inor homosexual bat epaitzeko, eta aldi berean hurrengo esaldian epaiketa egiten zuen. Hitz politak bai, baina gero ezer gutxi egin izana leporatzen diote Frantzisko Aita Santuari Eliza barruko kritikoek. Esan da, behin baino gehiagotan emakumearen papera Elizan gaur egun beste batekoa izan behar dela, baina aldi berean momentuz ez dago ezer egin. Eta berak ez dauka inongo arazorik, gaur egun doktrina jarraituz eta bar, emakume bat kardenal izendatzeko. Sean protagonistas, jueguen para adelante. Hala ere, guztiek azpimarratzen dute Aita Santu honek hobeto konektatu duela herritarrekin hizkera soilagoa erabiliz, eta ez betiko eliz hizkuntza. Jesús nos ofrece algo más grande que la Copa del Mundo. Algo más grande que la Copa del Mundo.